Kaixo egunon eta ongi etorri gaurko saiora. Gaurkoan bi elkarrizketatu izango ditugu gurekin. Alde batetik, Imanol Salinas, Lab Sindikatuko garbik eta sektorearen arduraduna, eta bestetik, Maider Gabilondo, UNICEF-eko kidea. Besterik gabe, has gaitezen gaurko edukiekin. Ikus ditzagun orain gaurko efemerideak. 1865-eko apirilaren 14-an, Amerikako Estatu Batuetan John Wilkes Boothek Abraham Lincoln lehendakariari tiro egin zion eta zauritua hurrengo egunean hil zen. Bestalde, 1921-ko apirilaren 14-an, egun bat lehenago Eibarren egin bezala, Espainiako Bigarren Errepublika aldarrikatu zuten eta Francesc Macias Kataluniako Errepublika. 50 hiriburuetatik 41-ean irabazi zuten errepublikarrek eta horren aurrean Alfonso 13.ak erbesterako bidea hartu zuen. Horretaz gain, 1939-ko apirilaren 14-an Rooseveltek gutuna bidali zien Hitler eta Mussoliniri Europa eta Ekialde Hurbilean 10 urteko bakea eskainiz. Eta azkenik, 1980-ko apirilaren 14-an Londresen Iron Maiden bandak bere lehen estudioalbuma editatu zuen. Pasa gaitezen orain gaurko lerroburuen berri ematera. Nafarroan 254 koronavirus kasu atzeman dituzte azken egunean 40 pertsona daude zainketa bereziko unitatean. Greba hasteko ordu gutxi falta zirenean greba batzordeari informatu gabe egindako bileran Comisiones Obreras eta UGT sindikatuek patronalarekin garbiketaren aurreakordioa lortu dute. Lab eta ELAk azken orduko mugimendu hori kritikatu dute. Nafarroko gobernuak 50 milioi euro baino gehiago bideratuko ditu Iruñerria berrikuntzaren eta prestakuntzaren gune bihurtzeko. Iruñako udalak ekainetik aintzinera, San Pedro Multzoko 10 udaletxe bizitza gehiago berrituko ditu. Aralarko Aingeruak ohiko bizitaldia egin du Iruñako udalera. 1937an etxalatzen hil zituzten bi lagunen gorpuzkiak identifikatu dira. Hasi da DNA 11 herritan ospatuko den Nafarroko dantza garaikidearen programa. Martxo osoa hilabete idorra izan zen eta ohiko temperaturak erregistratu ziren. Nafarroan 11 aukera turismo kanpainan foru komunitateko txokoak sustatzeko 380 bideo egin dituzte herritarrek. Nafarroko artxiboak Felipe Gorriti musikaria gogoratu du bere heriotzaren 125. Urte urrenean. Ipuinak magia eta askoz gehiago Tormeseko itxu mutila, liburuaren mundu egunean kondestable zibiboksan larun batean, eguerdiko 12. Aurrendako eta familiendako antzerkia, ilargiaren atzean, liburuaren mundu egunean, Iturramako zibiboksean larun batean arratsaldeko 6. Ikus dezagun orain, aste honetako agenda. Gaur, asteazkena, apirilak 14, ipuin kontalaria arituko da Nafarroako liburutegi nagusian, arratsaldeko 6-7, 4 urteko aurrentzat. Gaur ere, arratsaldeko 7-8, 8 maldiko bertso saioa izango da Katakraken. Azkenik, Juslarrotxako zibiboksean, arratsaldeko 7-8, barneko iparrorratza deituriko itzaldia izango da, Unax Floresen eskutik. Bestalde, ostegunean, apirilak 15, liburu bat eginen dut deituriko tailerra izango da Berriozargo liburutegian, arratsaldeko 5-6, 8-12 urte arteko aurrentzat. Arratsaldeko 7-8 Golen Baionan, Bizipres dokumentala proiektatuko da. Ostiralean berriz, apirilaren 16, arratsaldeko 6-7, Artikako liburutegian Ventura Ruiz ipuin kontalaria arituko da. Egun berean, arratsaldeko 8, nahiak nahi kontzertua izango da Burlatako kulturetxean. Eta larun batean, Juslarrotxako zibiboksean familiarteko arte laborategiak egongo dira, goizeko 11-etatik eguerdiko 12-etara, 6-11 urte arteko aurrentzat. Arratsaldeko 5-6, ingurumen hezkuntzako museoan familiendako txangoa egongo da, 5-7-7 izango dena. Berriz, aurrendako sormen lantegia, kondestablearen jauregian, 6-11 urte arteko aurrentzat. Prezioa 2 eurokoa delarik. Atarrabiako kulturetxean, arratsaldeko 6-7 bideak deituriko dokumentala proiektatuko da. Ordu berean, baina Iturramako zibiboksean, aurrentzako antzerkia antzestuko da, Malaspulgas konpainiaren eskutik, 5 urtetik gorok aurrentzat.
Eta azkenik, larun batean, arratsaldeko 6:30-tik 7:30-etara, Baluarteko jauregian kontzertu eszenikoa izango da, 3 urtetik gorakoentzat. Prezioa 8 eurokoa da, eta familia sarrera, 2 heldu eta 2 haurrentzat 25 eurokoa, soilik txarteldegian daudelarik salgai. Bukatzeko, igandean apirilaren 18an alegia, dantza eta txalaparta ikuskizuna egongo da Arangurengo kulturetxean, arratsaldeko 7:00-etik arratsaldeko 8:00-etara. Pasa gaitezen orain gaurko egunkarietako azalen berri ematera. Diario de Noticias y dagokionez, azalak dio COVID-a geldiarazteko 7 herritako 19.000 nafar konfinatuta daudela. Horretaz gain, Janssenen atzerapenak 2.050 dosirik gabe utzi du Nafarroa. Arbizu, Etxarri, Lodosa eta Villafranca istea dekretatu da. Gainera, Ziuko okupazioa 40 pazienterekin 130-tik gorakoa da. Bestalde, Ogasunak bulego bat jarri du Baluarte jauregian, egunean 6.000 aitorpen egiteko. Beste alde batetik, Labairuk ez zuen botelloietan parte hartu istiluak saiesteko. Iruñeko udaleko herritarren segurtasunerako zinegotzi Javier Labairuk esan zuen, etzela parte hartu Yamaguchiko botelloiak desegiteko, orden publikoko arazorik ez sortzeko. Bestalde, 1000 pertsona dauden Nafarroan gidatzeko test teorikoaren zain. Gainera, CaixaBankek 7.000 langile eta BBVak 3.200 alde batera uztea aurreikusten dute. Azkenik, 5 urte bete dira Iruñeko askatasun plaza sortu zenetik. Bestalde, Diario de Navarrak dioenez, 76.000 Nafarrek 118 milioi euro arte ematen dituzte pentsio planetarako. 2021 aitorpenetik aitzina, gehieneko desgrabagarria 2.000 eurokoa izanen da. Horretaz aparte, Takonerako parkeko animalia kopurua murrizteko aukerak kezkatu egiten ditu herritarrak. Bestetik, Ziun sartutakoak 10 egunetan bikoiztu egin dira, 20-tik 40-ra. Nafarroako kasuen eragina, 1.425,5, Espainiako batez bestekoa alako bida, Espainiako 1.000 biztanletik 146,2-koa delarik. Horrekin batera, Janssenek txertoak Espainiara bidaltzeko prozesua geldiarazi du. Amerikako estatu batuek ez dute dosi bakarreko txerto hori erabiltzen 6 trombo aurkitu baitituzte. Bestetik, gobernuko bazkideak espetxe eskumenen arabera banatzen ari dira. Navarra Sumak etako presoak ekarri nahi izatea leporatu dio gobernuari. Eta azkenik, lan erreforma egin ondoren 3 kontratu mota bakarrik egonen dira. Gobernuak Bruselasi proposatu dizkio lan eta pentsio aldaketak. Garari dagokionez, azalak dio COVID-aren ospitaleratze berrien errekorra hautsi dela Osakidetzan, urte betean. EAEko ospitaleetan 104 sarrera erregistratu ziren astelenean, COVID-aren ondorioz, 2020ko udaberriko kopururik altuena. Urkulluk erabaki du labi ez deitzea hilaren 22 arte. Bestalde, Kongresu Espainoleko talde gehienek amiantoaren biktimentzako konpentsazio funtsa sortzearen aldeko Gasteizko parlamentuaren proposamena aintzat hartzea babestu zuten atzo. Horretaz gain, Athletic eta Barcelona berriro ikusiko dira kopan, titulu gehien dituzten taldeen arteko final errepikatuena da. Bestalde, Erik Haka manomanista txapelduna fitxatu du Baikok. Eta azkenik, 80 urte betetzen dira Eibarren Errepublika aldarrikatu zenetik. Berriari dagokionez, azalean irakurtzen da amiantoaren biktimentzako funtsa sortzea onartu dutela Madrilen. Eusko Legebiltzarraren eskaera babestu du Espainiako Kongresuak eta lege egitasmoa tramitatuko du, oraindik funtsa nola finantziatuko den eztabaidatu behar delarik. Bestalde, Bilboko Arte Ederren Museoak Remigio Mendiburu eskultorearen 120 artelan inguru bildu ditu erakusketa batean. Artistaren 30 urteko ibilbidea labur biltzen dute erakusgai diren obrek. Bestetik, hilabetean ia bikoiztu egin dira COVID-aren ondoriozko ospitalaratzeak. Ego Euskal Herriko erietxeetan 740 eri daude koronavirusaren gaitzak jota. Ziuetan, 78 pertsona zeuden duela 3 aste eta 167 dira orain. Horretaz gain, ikastola bakoitzak bere egitaraua prestatuko du herri urratserako. Maiatzaren 9an eginen dute Ipar Euskal Herriko ikastolen jaialdia. Beste alde batetik, berriak dio andre migratu eta arrazializatuen ekarpena nabarmendu dutela ikerketa batean. Emakundek aurkeztu duen lanaren arabera, giza kapitalaren eta disidentziaren erreferente dira kide diren askotariko elkarteetan. Eta azkenik, Iranek harreman diplomatikoak etengo ditu Europar Batasunarekin zigorrak luzatu dizkiolako. Euskal Herria Irratiari dagokionez, azalak dioenez, San Fermines 78 gogoanek dokumentuak desklasifikatzeko exigitzea galdegin dio parlamentuari. San Fermines
1798 gogoan kolektiboak, Nafarroako parlamentuari eskatu dio, Espainiako gobernuaren gana jo dezala, Iruñean 1978an izandako gertakarien inguruan dauden dokumentu guztiak desklasifikatu dezatela eskatzeko. Sekretu ofizialen legea indargabetzeko ere eskatu dute. Bestalde, ospitaleetako okupazioak kezka sortzen du osasun agintariengan. Aste honetan bihurgunearen azkundea etetea espero dute osasun agintariek. Urrengo astetik aurrera intzidentzia murrizten has dadin. Atzo 254 kasu atzeman zituzten eta Etxarri Aranatzek eta Burlatak izan zituzten kasu gehien, 11 bakoitzak. Azkenik, IU ahal dugu batzarre eta ekuoko kideek lore eskaintza batekin gogoratu dute Bigarren Errepublika. Fasismoa eta eskuin muturra gora egiten ari diren garaian, Espainiako Bigarren Errepublikaren baloreak goraipatzeko beharra azpimarratu dute, Ciudadelan egindako ekitaldi batean. Ikus dezagun orain gaurko eta biharko eguraldia. Eguzkia jaun eta jabe izango da gaur, bereziki ipar isurialdean. Hegoaldean tarteka hodeitsu egongo da goizean goiz, baina garbitzera egingo du eta goi hodeien hondarrak besterik ez dira geratuko. Iparekialdeko haize ahula ibiliko da. Temperaturan ez da aldaketa handirik egongo eta maksimoa 15 eta 17 gradu inguruan igoko da. Bestalde, osteguna oso eguzkitsua izango da Kantauri isurialdean eta tarteka hodeitsu egongo da hegoaldean, batez ere Nafarroan. Iparekialdeko haizea aurreko egunetan baino apur bat indartsuago ibiliko da. Eguneko temperatura gutxi jaitsiko da, baita goizaldeko temperatura ere. Izotz txikia egin dezake Araba eta Nafarroako eremuetan. Eta gauean Kantauri isurialdean behodeiak ugaritu egingo dira. Opa, Imanol, egunon, zer moduz? Kaixo, egunon, osongi. Ia esker elkarrizketa eskaintza gatik, zure denbora guri eskaintza gatik. Mm-hmm. Bai, zera, elkarrizketa honen zergatia da, Labek prentxaurrekoa tatera duela, ez da, salatuz UGTek eta Komisiones Obrerasek garbiketako sektoreko langileak saldu egin dituztela, ez da. Gero sartuko gara materian, baina apirilaren 13tik 16ra greba bat deituta zegoen, eta greba hasi eta ordu batzuk lehenago, UGT eta Komisiones Obrerasek patronalarekin bilera bat eduki, eta akordio batera iritsi ziren. Zuek onartzen ez duzuen akordio batera. Horrekin hasi baino lehen, ikusleok jakin dezaten, pixka bat testu inguruan jartzeko, konta ieza iguzu zein den garbiketa sektorearen gaur egungo egoera Nafarroan. Bueno, garbiketa sektorea oso sektore dispersoa da. Badaude garbitzailea gaude ehundaka lan zentrotan. Da sektore bat, esaten duen bezala, oso dispersoa eta zaila da indarra egitea lan zentro bakoitzean, hala ere da sektore bat oso sindikalizatua. Emakumea dira 85%, 87%, da guzti sektore feminizatu bat, eta pairatzen dituen baldintzak, ez? Soldata arrakala oso nabaria da, gizonezko badugu postu bat normalean altuagoa izaten dena eta beti soldata handiago batekin, beraz, soldata arrakala badago, jardunaldi partzialak pairatzen dituena baita ere, normalean jardunaldiak izaten dira 4-5 ordu egunekoak, jardunaldi osoak aurkitzea oso zaila da, eta beti ere ulertu da, ulertu da patronaren aldetik taulan, soldatak izan zitezkela komplemento bat beste zure bikotearen soldatei edo, holan, ez? Gero, urteren poderioz, esan beharra dago, krisia gertatu zenetik, 2008ko krisia gertatu zenetik, patronalak murrizketa handiak ezarri zituela hitzarmenean, eskatu baitzien garai horretan hitzarmena sinatu zuten Komisiones eta UGT berriz ere berdinei eskatu baitzieten esfortzu bat egitea, apretarse el cinturón. Eta hauek
Bai, pues egin zuten. Murrizketak egon ziren bajetan, murrizketak egon ziren soldatak txikiagoak izan ziren, kongelazioak egon ziren, murrizketak egon ziren entzinetasunean baita ere, dela soldata bat, baina beste konzeptu batekin, ez? Esaten duan bezala, murrizketa hundiak egon ziren 2008 horretatik aurrera, ez? 2012ko hitzarmenean. Hortik aurrera, patronalaren mozkinak, eta hori salatu dugu behin eta berriz negoziaketan, mozkinak gora egin dute. Gehitu ditugu patronaren datuak, estudioak eta bar, eta etengabe joan dira gora mozkina, eta gure lan baldintzak izostutak gelditu dira, ez? Eta hori da gaur egun pues, bizitzen genuen egoera. Baita ere, esan behar da, 2010-etik ez dela egon ordutegi jaitsiera bat, jornada berdinekin jarraitzen dugula, beraz, kosteak eta dena bizitzan gora egin dute etengabe, eta gure lan baldintzak beti ere izostutak, ez? Eta zera, garbiketaren sektoreak gaur egun edo azkenengo urteetan gutxinez daukan egoera hau, betidanik izan da horrelakoa edo punturen bat egon zen non garbiketa sektorearen egoera txarrera egiten hasi zen? Egon zen puntu bat nabarmen gora egin zuela, bale? Uh-huh. Eta izan zen 2003an gertatutako greba. Sektoreko zaharrenek beti kontatzen dute, no, greba bat egon zen, eta hor lortu ziren pila bat onura, ez? Gainera, nola da historia, greba horretan baita ere komisiones saiatu zela grebatik jeisten, eta grebardian, eta langileak joan ziren, eta hori blokeatu zuten, ez? Ba, bueno, pues, 18 urte eta gero berriz ere lortu dugu sektore guztia batzea, ez? Eta sindikatu guztia grebara jotzea, ez? Hauzen puntua berriz ere baldintza horiek gora, jauzi bat egiteko gora, ez? Dena horrela diseinatuta zegoen eta horrela gindoa zen, ez? Horrela, esaten duan bezala, 2003an greba baten ondorioz baldintzak nabarmen gora egitzuten eta hortik aurrera komisiones eta UGT gehiengoa izan dute eta lan baldintza jeisten dira. Zera, Imanol, lehen esaten zenidan, garbiketaren sektorea oso sektore sindikalizatua dela. Batutako sektorea ere bada, lehen, klar, esaten ari zenidan, gehiengoa emakumeak direla eta bertan gizonezkoek onurak dituztela. Horrek, batasunarekiko zer inpaktu dauka? Ba, bueno, ez dauka emakumezkoak eta gizonezkoak bai batutak daude enpresetan, ez? Esan beharra dago gizonezkoak kristaleroak direla, da espezialitate bat, kristaleroak eta ibiltzen dira lanzetro batetik bestera, baina bueno, hori langile klasean, sektore hontako langile klasean ez du talkarik egiten, ez? Talka gehiago da patronalaren aurrean, ez? Demagun. Egia da, orain arte hori ez dela inbeste jorratu, soldata arrakalarena, baina egia da, mugimendu feminista azkenengo urteetan jarri duen aldarrikapen guzti hauek kalean, baita ere eragina izan du lan munduan, ez? Osa, mugimendu feminista lortutako aldarrikapen eta posizio ideologiko hori guztia, ba, bueno, elikatu gaitu, ez? Eta lagundu gaitu guk ere, pues, esateko behira, pues, beraiek emakumeak kalean esaten dutena, pues, gu ekartzen dugu negoziazio maira eta saiatzen gara lan baldintza hauek, bizitza baldintza azkenean hobetzen, ez? Batasuna badago, eztabaida handiak daude sindikatuen afiliatuen artean, baina hori ez da bat ere txarra, hori ona da, azkenean bago bizitza bat, ez? Eta jendea pues badauka kontzientzia nolabait eta hori aberasgarria da, ez? Egia da badagoela baita ere nik esaten dut idealizazio bat batasunarena eta beti batasuna ez da posible. Batasuna posible da beti ere oinarri duin batzuen inguruan lortzen bada, ez? Esan beharra dago eta azkenengo negoziazio hau hasi zenetik ja bi urte bota duguna negoziatzen hasieratik LAB, ELA,
baita ere UGT-ren arteko batasuna egon dela, eta Comisiones Obrerasek inoiz ez da hurbildu gure gana, ez? Esan beharra dago, eta sektore honetako langile guztiak jakingo dute Comisiones Obreras patronalaren alde jolasten duela beti ere, ez? Nik esaten dut, badaudela hiru patronal, daude Aspren, Aspel, ISN eta Comisiones Obreras, lau patronal. Hiru, mailaren alde batean esertzen dira, bestea gure ondoan, ez? Bale. Hala ere, nola, hiru lab, ela eta UGT-en artean aliantza edo elkarlan bat egon den, baita ere solidari gaitu dena, ez? Comisiones Obreras bakarrik ikusi da, eta behartua ikusi da, azkenengo hilabeteko kontu bat da, aurretik ez zegoen, ez zen egon mobilizaziotan, ez zen egon, baina nola bakarrik ikusi zen, ba, bueno, ez esan zuen, bueno, nahiz eta gezurra esan, ni izan, ni banoa hauekin, zer ezin nahiz alde batera geratu, ez? Baina, bueno, pues, gutxienez, hor bai bazegoen egonda lab, ela eta UGT-en arteko demagun, ez dakit, aliantza bat, egonda eta izan da sinceroa eta izan da, gero Comisiones Obreras sartu da, eta bueno, hori lertu egin du, ez? Orduan, esaten duan bezala, idealizazio bat dago langileena, eta gu saiatzen gara esaten, bai egon behar da batasuna, baina izan behar da oinarri batzuen inguruan, eta inguru konkreto batzuen inguruan. Eta hor, bai, bestela ezinezkoa da, nik esaten diez, baita ere arlo politikoan amestea alderdi guztiak elkarrekin egongo dela, pues ameskeri bat da, eske ez da erreala, ez? Esan nahi dut, orduan, bueno, ba, hor gaude, etengabeko, borrokan ez da, bai dan, eta, bueno, pues azkenean hori holan gertatzen da, ez? Eta zer egin manuan horren, gaiz aldatuz, galdetu nahi nizun, hitz egiten ari ginen, klaro, garbiketaren sektorean gehiengoa, langileen gehiengoa emakumeak direla. Sektore honek jasaten duen olabaiteko jazarpenak, esango zenuk ez zer ikusia daukala langileen gehiengoa emakumeak izatearekin. Alegia, langileen gehiengoa gizonezkoak izango balira, egoerak aintxartua izaten jarraituko luke, edo gakoa egon daiteke gehiengoa emakumeak izatean. Bai, ez du bai ez. Gakoa izan daiteke bada emakumeak izatea. Bai. Zati, nolabait, badago hor idatzita ez dagoen lege bat, esaten duena gizonezko izan behar dugula soldata, pues, jardunaldi oso bat, soldata oso bat etxera eramateko, ez? Eta emakumezkoa, pues, bueno, pues, ba, izango dute bere senarraren komplementoa tal, eske ulertzekoa da, eske baita ere behar dute denbora pues, seme alabak zaintzeko, eta bar, ez? Ez zaie onartzen, eta patronalak ez du onartzen, emakume hauek behar dutela soldata oso bat, bere bizitza mantentzeko bere soldatarekin, eta behar dutela 8 ordu lan egitea, eta ez dutela zertan seme alabak zaintu behar, edo bere bikotea zainduko dutela, edo den pertsona, berdin dio. Hori ez da onartzen, eta hori implizituki negoziaketetan bai pisuak dutela, bai. Incluso negoziaketa honen lehenengo bileretan eztabaida ideologiko horiek eman ziren, zeati patronalak ez zuen onartzen soldatarrak alarik dagoela. Esaten du, POI bat, berdin dio emakumea edo gizonezkoa izan, berdina kobratzen du, baina gu esaten du, claro, eta 185 emakumeak POIak dira, peon ordinario, eta 185 gizonezkoak dira peon espezialista, hor dago kategori aldaketa bat, eta beraz soldata bat, eta oso nabarmena da, osea, ez duzu ikusiko kristaleroa emakumezkoak, ez? Guegia da, negoziaketan zehar, bagenituela plataformetan eta puntu batzuk, non esaten genuen, bueno, vale, pues begira, irurte pasata gero, peoi ordinario bat emakumezkoa, automatikoki pasadezala kristaleroa izatea, porque, a ver, kristala garbitzea ez da sexuen arteko, osea, emakumezkoak, gizonezkoak, baina askoz hobe garbitu dezakete kristal bat, ez dago horri nongo ez dakitzer, ez? Baina, bueno, egia da, negoziaketan aurrera joan ala, eta aliantzak sortzeko baita ere, pues, norberak, pues, joan gara aldarrik apentaulatik, pues, puntu batzuk adosten, eta beste batzuk normala denez, ez? Pues, bidetik usten, urrengo hitzarmeneko negoziaketa batera itxoiten, emagun. Orduan, bai badago puntu hori, bai badago, emakumeak izateagatik, soldata txikiagoak eta lan jardunaldi txikiagoak baita ere. Imanol, orain ja, testu inguruan kokatu garela, hitz egin dezagun, pasaden, bueno, apirilaren 13tik 16ra egin behar zen grebari buruz, eta azkenean egingo ez dena UGT-ek eta Comisiones Obrerasek patronalarekin izandako
bueno, greba batzarretik kanpoko bilerarengatik, ez da? Aurkeztu zuen prentxaurrekoan hori salatzen duzu ez zehatzmehatz. Beraz, azaldu izaiguzu zeri buruzatzen honek. Bale, behira, gero, horrelatzi joan, oso ongi gainera, esan beharra dago azkenengo orduetan jasotzen ari genuela etengabe informazioa industriatik, langile guz, industria ezberdinetako garbitzaileak batzen ziela grebara, supermerkatu handien langilea, garbitzailea baita ere gehitzen ziela grebara, osea, bagenukan hor, etengabeko datu bilketa bat, non esaten zigun greba oso ongi ateako zela, eta aldi berean komisiones obreras, patronarekin batera mugitzen ari zen gure bizkarrean, bai? Astelenean, grebasteko ordu batzu gutxi batzuk falta ziela, deitu zen bilera, gu pentsatzen genuen patrona deitu zuela. Baina ez, komisiones obreras deitu zuen greba komitearen bizkarrean. Bai, beraz, bai UGT, bai ELA eta bai gu bilera joan ginen pentsatuz patrona deitu zuela, baina ez, komisiones obreras izan zen patronarekin batera ja zehozer hitz egin da zutela. Bai, orduan horri izan zen lehenengo sorpresa. Egia da, patrona oso beldur zela, grebarekin oso beldur zela, zeatik gu ba, geneukan informazioa langileak gehitzen ziela grebara, patronak ere bazuen. Eta duan ikusten zuen, kriston arazoak izango zituela, bere hasierako planteamendua zen, bueno, utz dezagun greba egiten, zeati, bueno, ikusiko dugu nola ateratzen den, baina greba hurbiltzen zen bitartean, eta ikusten zen grebara langile asko batzen ziela, orduan esan zuen, kontuz, guazen hitz egitera. Esan dugun bezala, komisiones obreras, beti oso prest dago patronalak esaten duena pues, betetzera, zehazki gero kurrikulunak pues, hortikan ibiltzen dira, bai, hori da duten modus operandi, harritu gintuena pizkat izan zen UGT-ren papera, bai. Zehazki UGT-ek bat zituen helburu haundi batzuk negoziaketarako, zeuden hitz egiten 2019-2021 bitarte, 106-ko soldata igoera, eta sinatu zuten 102,5. Bai, orduan, kriston aldea dago, hori, pues, bada, alde potolo bat, ez? Orduan, puntu horretatik, bai, ditu ginela asko. Nola ulertzen dugu hau, ni pertsonatik ulertzen dut, egia da, greba hau bultzatu dugun sindikatuen artean, komisiones esan duan bezala, ez egon, ez du ezer egin honen alde, ez da argazkira agertu eta ezer gutxi gehiago, bai, egia da UGT-ek ere aspaldi ez daukala indarrarik langile mugimenduen artean greban mugitzeko ez. Orduan egia da UGT ez zeukala ere informaziorik, ez zitzaion jendea, ez zitzaion grebara gehitzen, zeat iberaien perfila, ja galdu dute borroka sindikatu bat izatetik oso urrun daude, eta arduan ez zuten guk neukan indar etengabeko hori, patronalak bai bazekien guk ere bagenekien, zeat gu langilea pues, etengabe antolatzen dira, borrokarako eta eta bagenekien, bai, UGT-ek ez zekien. Eta determinantea izan da Nafar gobernua jarri zituen zerbitzu minimoak. Bai, euna jarri zuela beraien eraikinetan, eta hor egia da sindikatu guztiok indarra handia geneukala, eraikin publikotan, bagenituen langile pila bat greba egiteko prez zeudela, eta zerbitzu minimo horiek UGT-erik beldurra sartu zioten. Osa, hor UGT erori zen, ez? Gainera, bueno, atzo salatu genuen eta aurreko egunetan ere salatu dugu ikasleak mugimenduarekin batera eta bar, Nafar gobernua izan duen papera, ez? Eta paper hori zerbitzu minimokin esan nahi dut, eh? Nola desaktibatu duen, nola ilegalizatu duen greba egiteko eskubidea beraien erekinetan garbitzen duten langilei, ez? Baina hori gainera argi eta garbi ikusi zen asteleheneko bileran patronalarekin. Zati, Nafar gobernurako gehien garbitzen duen patronala ez baitzen bilerara etorri ere egin. Bale? Orduan, Nafar gobernuaren papera, historiako progresistena den Nafar gobernuaren papera izan da patronala indartzea. Eta hori gure iruduriz oso larria da. Bai?
eragina izan du patronala, hiru patronetako bat ezetuko izana negoziatzera, eragina izan du UGT-rengan baita ere, eta pues guztiz baldintzatu du hau, eta norberak pues ikusiko du bere ardurak hartu beharko ditu bere paperarekin. Eta zera, Imanol, prentxaurrekoan salatzen duzue, UGT-k eta Comisiones Obrerasek patronalarekin egindako akordio berriak, ia praktikoki ez duela patronalako aurkeztutako aurreko akordioa hobetzen, ezta? Zuek zenituzten helburuak esaten duzue soldaten arrakalak eta prekarietateak jarraitzen dutela. Beraz, galdetu nahi dizudana da, akordio berri honek zein egoeratan uzten du garbiketaren sektorea? Aldaketarik aurkezten aldu edo praktikoki berrin jarraitzen du sektoreak? Ba, berrira, iritsi diren akordiora, esan beharra dago, gainera, akordionetara iritsi dela greba bat deituta zegoelako. Zerati aurretik patrona maitik altxatuta zegoen eta esaten zuen, bueno, ni zuek ez duzue indarrik egia da orain pandemia egoera honetan ere manifestazioak eta bar, askoz indar gutxiago dute, zerati, pues badago alako ez, kezka bat, jendean artean gutxak eta bai ez, eta esaten zuen patrona da, bueno, guazen ikustea berzer lortzen duzuen, ez? Ikusten zuten ez greba aurrera zijoala, orduan beldurtu ziren. Eta horretaz baliatu dira, profitatu dira Comisiones eta UGT akordio hau sinatzeko, ez? Akordio hau, bueno, patronalak bazeukan eskaintza bat egin da orain dela hilabete batzuk. Eta akordio hau gutxi mugitu da hortik, dezima batzutan, bale? Esaten dugun bezala, 2019a, 2020a kongelazio salarialekin, eta hori oso larria da. Zen eta 2020an pandemia hasi zen, eta pandemian garbitzaileak aurpegia ematen egon dira, osea, kalera ateratzen lehenengoak, bazegoen ekonomia gizartea itxita eta garbitzaileak lanera joaten ziren, eta ez genekin zer zen koronavirusak, eta kutsaketak egon dira plantilletan, bueno, pues izugarri, ez? Eta Comisiones eta UGT sinatu dute kongelazio salarial bat 2020 horretan, que guretzako zen, pues urte garrantzitsu bat, ez? Bueno, pues hori oso larria da, 2025an 1,5 sinatu dute, igoera, konpensatzen 2019an egon zen inflazioan, 20an, orduan, soldata igoera ez da horren handia, da IPC eta zerbait gutxi gehiago, ez? Guk esaten dugu, bueno, soldata arrakala oso urrun gaude garbiketan, adibidez, kale garbiketari buruz, edo industria bati buruz, edo gizonezko sektore, gizonezkoen sektoretatik oso urrun gaude. Orduan, guazen pausuak ematen, guazen jauziak ematen soldata igoeran, baina jauzi garrantzitsuak izatean. Euski, ez euneko bata edo 0,5 izan beharko da, euneko 6, euneko 7, edo gaudeitze egiten soldata jardunaldi oso batean, eta oso arraro da egotea, diela 1000 eurotakoa. Noski, soldata rakalarekin inozteko, joan barko gara 1500 eurotara, edo, ez, orduan, jauziak nabarmena izan behar dira. Hori alde batetik, eta gero, jardunaldiak esaten genuen bezala, dia jornadas oso murritzak, ez, orduan, jode, hori dirnip duintzen joan barra nola baita, ez, orduan, bueno, hori ez da lortu, bajena lortu da, baita ere bajat zertxo baita hobetzea, ez 2008an geneukana, eta hori zen gure aldarrikapena, ez dute lortu ere hori ere ez, baina eske orain sinatu duten bajat, ja patronak eskaintzen zuen maitik altxatu horretik, orduan hor ez dute zer lortu ere ez dute gero jardunaldi partzialena, lortu da, intzinatasunaren arabera, jardunaldi partzial, bakanteak banatzea, baina intzinatasuna kobratu gabe. Eta hori baita ere, intzinatasuna nominetan oso porcentaia piso handia daukate. Orduan, hor ere, helburuak ez dira bete. Orduan, joder, hiru genera matzan, hiru puntu horietan, helburuak ez dira bete. Bai, gainera esan beharra dago akordio intersindikala hiru punto besterik ez zituela, UGT-k ez zuelako onartu hasieratik ordu tegien murrizketa eta gugenera matzan beste hainbat puntu gehitzea eta eskatzen zuten bakarrik hiru puntu elkartzea eta horiek ere ez dituzte bete, ez? Orduan, jode, guztiz ez nahikoa da eta aukera galdu bat. Da, aukera galdu bat, bai. Eta, Imanol, hemendik aurrera, greba bertan bera geratu delarik, eta akordio horretara iritsi direlarik, patronala UGT eta Comisiones Obreras,
Zuek labetik zer egingo duzue? Zertan jardungo duzue zuen borroka? Nolako da, begira, begira. Atzo manira, manian, gurutze plazatik atea zen manian, geunden hiru sindikatuek deia egiten dugu langilei, eta egiten genuen langilei, orain arte egin duten bezala, zati azkenengo hilabete tapiko hontan, grebaren zea aterki pean egonden mugimendu hontan, lortu dugu aldarrikapen guzti hauek soldatarrakadarena, jardunaldi partzialena, prekalizazioarena, zabaltzea pila-pila bat. Egia da, ni ja badara matzata urte batzuk hemen sektore hontan, egia da, azkenengo hilabete hontan ikusi duan arreta, kezka, parte hartzea eta dena, orain arte ez neukala ikusita. Eta hori asko esatea da. Eta orduan, lortu da nolabai, langileak lortu dut, delegatuak, afiliatuak, bizitan egon dien guztiak, asanbladetan lortu dugu txertatzea aldarrikapen hauek, langileak bat bere ganatu dute hori, eta hori kriston aurrera pena da, eta guk esaten dugu, hemendikan aurrera jarraitu behar dugu bide hontan, zeati asko irabazi dugu, asko aurreratu dugu, zeati lehenengo pausua da langileak barneratzea aldarrikapenak, eta bigarren pausua da horren alde mugitzea, ez, eta lehenengo pausua ja lortu da. Orain, tokatzen dena da, baita ere, esan beharra dago, sektore sindikalizatu hontan, enpresa guztietan daude delegatuak, enpresa guztietan daude tal, eta hor, Komisiones eta UGT oraintxe bertan ja ez dute gehiengoa sektorean. Gaur, astelenean sinatu zuten hitzarmena, sinatu zuten 2019an bazutelako gehiengoa, eta horri esker sinatu zuten, baina urrengo hitzarmenerako ez dute gehiengoa izango. Ja gaur egun virtualki ez dute gehiengo hori beste hitzarmen bat sinatzeko. Eta hori da, hauteskundez galdu dutelako gehiengo hori. Bai, oso garrantzitsua da langile bakoitza, baituzte mobilizazioa, baituzte asanbladak, baina baituzte baita ere hauteskunde sindikalak, eta hor gehiengoa kentzen Komisiones eta UGT-eri kentzen diote sinadura eskubidea horrengo hitzarmenerako. Gaur egun ja ez dute, eta dei egiten dugu langilei martxa horretan jarraitzeko, zeati egia da, bai solidari, bai ela eta bai laben artean, eraiki dugula greba, eraiki dugula, mugitu ditugula jendea, atxikipenak lortu ditugu, eta gaur egun virtualki badugu gehiengoa. Horrekin ja nahikoa da esaten dugun jauzi garrantzitsu hori urrengoan lortzeko. Bale, hori oso garrantzitsua da, eta txip horretan egunero gaude, eguneroko txinaurri lan txiki hori hortan jarraitu behar dugu. Eta orain, tokatzen dena da, bale, hau izan da sektoreko borroka bat, baina baditugu hainbat enpresatan borroka konkretuak sortutak. Eta horiek baita aldatzen dute langile horien bizi baldintzan. Bai, badugu ospitaletan borroka bat piztuta plantilla handitzeko, bai, Virgen de Camino ospitalean, badugu borroka hori piztuta, badugu Iruñeko komun publikotan baita ere borroka bat piztuta, lanpostuak ez galtzeko, zati UPN-ek itxi nahi ditu komun publikoak eta beraz nahi ditu garbitzaileak kaleratu, eta baitugu hainbat enpresetan baita ere borroka piztuta. Orduan, animatzen dugu orain, bueno, vale, oraintxe bertan, ja sinatu da hitzarmena, guazen jaistea gure enpresetara da, eta guazen piztera borroka zu txiki hoiek enpresa ze enpresa. Hori da oraingo erronka demagun. Ba, bueno, Imanol, ja, bukatzeko, elkarrizketaren azkenenko atalean, elkarrizketatu guztiei, espazio edo, bai, espazio bat ematen diegu, airera nolabait mezu bat botatzeko, jadanik mezu bat botatzu nolabait, baina zeo zer gehiago esan nahi baduzu, ikusleok entzun dezaten, ona, mendaukazu aukera. Bale, pasatzen, dei egitea langilei, hartu dugun impulsu horrei jarraitza guzti horretan, pausu handiak eman ditugu, patronala oso beldur egonda guzti honekin, eta horretan antolatzen jarraitzea, borroka horretan jarraitzea, eta badago irakaspen bat, eta da konfliktoan irabazten dugu. Borrokak pizten direnean, borroka horiek etekin zehatza konkretua eta gure baldintzak hobetzen dituzte. Orduan horretan sartu behar gara, eta horretan etengabe gara.
Ba, mila esker berriz, Imanol. Eta gero, bai. barkatu, azkenik. Oso garrantzitsua baita ere jaso dugun ikasleen babesa, oso garrantzitsua izan da. Ja aspalditik bai unibertsitatean gure ondoan egon dira, egon diren borroka lan borrokoetan, oso garrantzitsua eta oso eskertzekoa ikasleen babesa, baita ere mugimendu feministarena gure ondoan egon dela, eta hori oso eskertzekoa da. Eta gu baita ere egia da langilea, bueno, pues orain oso mobilizatua zeudela, eta baina esaten genien, eta beraiek baita ere ikusten zuten, eta da guri orain lagundu digute, baina bera, ikasleak borroka pizten dituztenean, gu ere langile klase bezala, horren barko gara, beraien borrokak bultzatzen baita ere. Ba, Imanol, munduko sorte guztia opa izuet zuen borrokarekin, eta espero dut goiz, o alden goizen zuen helburuak lortzea, eta mila esker berriz elkarrizketa eskaini, eta zure denbora ere guri eskaintzagatik. Ba, esker, eta ematea. Esker. Bai, besarka handia, Imanol, mila esker. Vale. Agur. Aio. Ikus ditzagun orain udalerrietako albisteak. Eguesi dagokionez, Baie de Egues KAE bigarren mailara igotzeko faserako sailkatu eginda. Baie de Eguesek Peña Sport, San Juan, Betikozkor, Zirbonero eta Ardoi izango ditu aurkari bezala. Koronavirusak markatutako denboraldi bikain baten ostean, eta azken jardunaldi zirraragarri batean, Cesar Sánchez eta Alfredo Azparren entrenatzaileek zuzendutako Eguesek bi lau irabazi zion Betionak taldeari, bigarren mailara igotzeko borrokan. Beste alde batetik, martxoaren 25-tik martxoaren 28-ra Oropesa de Marren egin ziren kategoria guztietako Espainiako areto txapelketak amaituta, lorpen berriak gehitu behar dira Eguesi Barko Lakarri klubarentzat. Leire García Ezpeletak bertan forjatu den arkulari juniorrak brontzea lortu zuen arku kurbatuaren kategorian. Beste modu batean, Jorge Daban kadetea eta Jone Gaztelu juniorra ere talde mistoko final erdietaraino iritsi ziren. Balearretako favorito nagusiak gainditu zituztelarik, baina ezin izan zuten dominen borrokan errematatu eta azkenean laugarren izan ziren. Iruñari dagokionez, Iruñak esparro estrategiko bat du 2030 hiri agenda estrategia bultzatzeko, estrategia hori hiriak urrengo 10 urteetan diseinatuko duelarik. Estrategiaren 5 dimentsioak honako hauek dira. Klima aldaketa eta jasangarritasuna, gizarteratzea, kudeaketa publiko berritzailea, kultura eta turismoa eta ezagutzaren ekonomia. Beste alde batetik, herriko etxeko fatxada urdinez argiztatuko da gaur, asteazkena, Aspaze Nafarroaren 50. urte urrena dela eta. Horretaz gain, bi adierazpen onartu dira lehendakaritza batzordean, 2021ko apirilaren 13. Lehendabizikoa, Iruñan autokarabanen aparkaleku iraunkor eta zainduaren sorrerari buruzko azterlana egiteko aitorpena. Beste alde batetik, bigarrena, Iruñeko udalaren lan hitzarmena, 2017ko apirilean sinatua betetzeari buruzkoa. Bestalde, Iruñeko udalak San Pedro taldeko 10 udal etxebizitza berrituko ditu ekainetik aurrera, gizarte xedeetarako eta gazte alokairuarentzat. Baztertuak izateko arriskuan dauden 148 pertsonak edo familiak udal etxebizitza bat dute. Bizitegietarako larrialdietarako ordenantzaren arabera esleitua. Udalak hitzarmen bat sinatu du Iruñeko abokatuen elkargoarekin, haren irudi grafikoan udalaren logoaren egokitzapena erabili ahal izateko. Entitate honek, irudi grafiko hori erabiltzen du gutxienez 1885. urtetik, modu baketsuan eta udala aurka jarri gabe. Horretaz gain, Iruñeko udala eta Nafarroako gobernua lanean ari dira Julian Gallarre bustuaren jabetza eta destinoa zehaztu ahal izateko. Eta azkenik, Aralarko aingeruak Iruñeko udala bisitatu du. Alkateak eta udalbatzako kideek ospakizun batean parte hartu dute Harrerako aretoko kaperan. Kaixo, Maider, egunon, zer moduz?
Kaixo, egunon, Pablo. Mila esker elkarrizketa hau eta zure denbora ere eskaintzagatik. Mila esker zuei gonbidatzagatik. Zera, Maider, elkarrizketa honen zergatia da, UNICEF-en Espainiako komiteak 60 urte betetzen dituela, ezta? Nik, bueno, azteko beti gustokoa dut jendea testu inguruan pixka bat jartzea, eta UNICEF-en kasuan gustatuko litzaiake agian jendeak pixka bat gainetik ezagutzen du, ezta? Badaki umeekin daukala zer ikusia eta baina ez du bere osotasunean egiten duzuen funtzioa ezagutzen. Beraz, nahiko nuke pixka bat labur bada ere UNICEF zer den azaltzea. Bueno, UNICEF da nazio batuetako fondo bat, aurri zuzendutako nazio batuetako fondo bada, eta 1946. Urtean sortu zen, ez? Badakigu hor bigarren gerrate mundialan ondoren aurrasko zeudela Europan, ba, bueno, gerraren ondorioz, ba, umezur gelditu zirenak edo, bueno, pobrezegoeran zaurituak. Eta bar, eta orduan nazio batuek erabaki zuten, ba, 1946. Urtean, ba, fondo bat sortzea, aurroiei laguntza eskaintzeko. Claro, hasi zen lanean Europan, baina Europatik kanpo ere ikusi zen, ba beharrak bazirela eta horregatik, bueno, bere mandatoa edo denboran luzatu zen eta beste alde batetik, ba, bueno, nazioarteko misio bat jaso zuen, ez? Eta bueno, estatuko kasuan, Espainiako kasuan, ba, 1946 barkatu hori izan zen nazioartekoa 1961. Urtean, ba, bueno, komitea sortu zen, ba, UNICEF-eri laguntza alde batetik laguntza ekonomikoa eskaintzeko hemengo ba, bueno, bazkide eta laguntzaileen bitartez, ba, gure laguntza ekonomikoa UNICEF-era bideratzeko eta nazioartean zehar bere misioa eta horren laguntza eskaini alizateko. Eta bueno, kontuan hartu behar da 1944. Urtean oraindik Espainia laguntza jasotzen ari zela, UNICEF-eko laguntza jasotzen ari zela aurrei, pues bueno, beren ongizatea bermatu alizateko. Eta bueno, ba, alde batetik kontaktuan jarri ziren UNICEF-eko bolondres batzuk hemengo komitea sortzeko duela 60 urte. Eta berdin, ba, bueno, Nafarroan pixkat beranduago ja ofizialki komitea sortu zen eta gure misioa jarraitzen du berdina izaten, alde batetik bueno, dirua lortzea UNICEF-en programa bultzatzeko, beste alde batetik munduan zehar aurrek duten egoera jakinarazteko gure kasuan Nafarroko gizarteari. Eta beste alde batetik, ba, duela urte gutxiago, ba, krisi ekonomikoan ondorioz, beste misio bat ezarri ziguten nazio batuek, eta da hemengo erakundei laguntza eskaintzea aurren eskubideak bermatzeko. Bueno, aurren pobrezia eta horrelako gaiak agendan jartzeko. Beraz, Maider, esan... barkatu, emoztea batik. Ez, ba, hori garela. Bai, Nafarroan 6.000 eta piku bazkide, atzo pasasiaten zerrenda 6.169 bazkide ditugu, eta, bueno, ba, badira baita enpresa eta beste instituzio bat laguntzen digutenak, ba, bueno, nazioartean ba, dauden premiei erantzuna eman alizateko hemengo laguntzakin. Beraz, esan genezake UNICEF-en eta UNICEF-en komiten arteko desberdintasuna dela, esan duzun bezala, komiteek egiten dutena dale, diru bilketa eta gero kontzientziazio bat, eta UNICEF-ek diru eta kontzientziazio horren bidez laguntza zuzena bidaltzen du. Laguntza zuzena bidali, bai, 180 nazioetan lanean ari gara, ba, hori aurren eskubideak bermatzeko. Eta hori galdetu nahi nizun, Maider, zein herrialdetan edo munduko zein eremutan ari da UNICEF momentu honetan gogorren lan egiten? Non daude egoerarik txartuenak? Bueno, erronka asko ditugu eta nik egunero jasotzen ditu notak herrialde ezberdinetako egoerari buruz. Egia esan orain oso kezkaturi gaude, ba, gerra egoeran
dauden herrialde hoietan aurre bizi duten egoeragatik, ez ba Siria, Yemen eta bar. Ze ikusi dugu pandemiak ekarri duen krisialdi ekonomikoak eragina izan du guk eskuragarri ditugun fondoekin eta horrek inpakto zuzena izango du herrialde batzutan eskaini aldugun laguntzarako, ez? Gaur goizean ikusi dute txosten bat Mozambiken egoera zailtzen ari dela gatazkagatik eta hor dagoen diferentzia behar dugun aurrekontua eta ditugun fondoen artean izugarria da eta horregatik deialdi bat zuzentzen ziguten Mozambikeko lankideak ea fondoa lortu ditzakegun. Badauzkagu gatazka pilo bat martxan, esaten da munduan inoiz izan den gatazka gehien dagoen momentu historikoan gaude, izurritea ere bada, pandemia hemen afektatzen ari da, baina beste herrialde askotan, ez dute guk ditugun medioak izurrite hori saihesteko eta prebentzio lan bat egiteko, eta beste herrialde batzutan, iazke ez dakigu zer gertatzen ari den ere, ez dago kapazitaterik probak egiteko, eta orduan, erronkak pilo badira, han eta hemen ere aurren pobrezia tasak izugarria ditugu eta hori onartezina da, beraz, beste urte batzutarako izango dugu lana guztioi laguntzeko, o konpontzen lagundu al izateko. Eta zera maide, izurriteari buruz, pandemiari buruz ari zinen orain, zein modutan eragindu pandemiak zuek egiten duzuen lanean? Alde batetik zaildu digu gure eguneroko lana, herrialde askotan, ze medioa jarri behar izan ditugu pandemiari aurre egiteko, eta gure eguneroko lanerako gastuak gehitu egin dira, ez? Hago ospitale baten lanean baldi bago duen, orain jarraitu behar dugu lan berdina egiten, baina jarri behar ditugu medio gehiago hidrogela, maskarillak eta barreta bat banatu alizateko, osasun arloan lanean ari diren profesionalei, eta bat, beste alde batetik, lehen komentatu dudan bezala, ez? Herrialde asko momentu honetan bere diru emariak moztu egin ditu, bertan, nazioan bertan izurreteari aurre egiteko programak finantzatu alizateko. Beste alde batetik herrialde txiroetan edo garapen bidean dauden herrialde askotan, txertak eta kanpainetara bideratzeko zituzten fondoak edo aurre adin txikikoen osasun babeserako programak moztu egin dituzte, eta fondo guzti horiek izurritean aurka borrokatzeko bideratzen ari dira, eta aurrasko txertori gabe gelditzen ari dira, aurrasko tratamenturi gabe gelditzen ari dira, edo jarraipen mediko edo profesional gabe gelditzen ari dira. Eta noski eskolatik kanpo, beste milaka eta milaka aur gelditu direla, herrialde asko ez dira bueltatu hezkuntza presentzialera, eta badakigu online sistemak erronka asko dituela familia txiroetan, ez? Eta, zera Maider, orain, irurogei garren urte urrenera hueltatuz, irakurri dut Espainiako UNICEF-en komiteak nazioarteko laguntzaren txat funts gehien biltzen dituenen artean dagoela, ez da? Oso gutxirekin hasi zen, ere, ez dakitzen batzen lehen irakurio... Eunda emezortzi mila peseta izan zen lehenengo partidu. Eurotan zen batzen, itzulita oso gutxi. Oso gutxi, oie, pesetak ziren, pentsa, esan ezer. Hori galdetu nahi nizun, 60 urte dara matza Espainiako UNICEF komiteak, eta oso gutxirekin hasi, baino asko. Hori askotan bihurtu da. Beraz, zer nolako bilakaera izan du Espainiako UNICEF komiteak sortu zenetik pasa diren 60 urte hauetan?
Bueno, ba, alde batetik, bueno, asko hasi gara bazkidetan, ez? Ba, bueno, eske nik duela gutxi ondoren ezagutzen nuen pertsona bat izan zena Espainiako lehengo bazkidea o komiteko lehengo bazkidea bizi izan, ez? Eta hortikan, ba, gaur egun ia 400.000 bazkidetara iritsi gara, ez? Da, ordea 400.000 pertsona konprometituta daudela horren eskubideen bermatzean eta emari bat egiten dutela, ba, edo hilean behin laguntza hori eskaintzeko. Horrek esan nahi digu, badagoela jendea oso kontzientziatuta eta gure lana bultzatzen duena, alde batetik instituzioak eta beste alde batetik ba, enpresak eta bat, ba bueno, lan hori bultzatzen ari direla eta gai izan garela urteotan oraindik asko falta zaigu egiteko, ez, baina gai izan garela esplikatzeko gizarteari zer egiten dugun, zergatik behar dugun deno konpromesu bat izan aurren eskubideen bermatzeakin, ez? Hemen eta han. Gero eta gehiago ikusten dugu gure garapena eta beste herrialde batzun garapena oso lotuta daudela eta ezin dugu guk aurrera jarraitu bestengan pentsatu gabe, ez? Eta bueno, nik uste guk ere, bueno, urte guzti hauetan gauzak aldatzen joan gara, ez? Lehenengo urteetan egiten genuena zan tarjetak, gabonetako tarjetak saldu eta hori izan gure diru iturri nagusia, ez? Eta duela nahiko gutxira arte, duela 20 urtera artero gure sarrera nagusia hori zen, baina ikusi genuen, ba bueno, bazkideen estrategia ba hobea zela, ze bueno, lortzen genuen base sozial bat gure proiektuari laguntzeko eta ez bakarrik ikusi bazkideak edo laguntzaileak diru iturri bezala, baizik gure aliatu bezala edo bueno, ba gauza asko politika asko bultzatzeko elkarlana eskaintzen zigula horrek, base sozial horrek. Eta hortik jo dugu eta nik uste, ba bueno, ongi bideonean joan garela, ze bueno, ba ikusi dugu gai garela jendea gero eta gehiago kontzientzatzeko eta gai garela gero eta bueno, fondo gehiago lortzeko. Niri etortzen danean pertsona bat bulegora eta esaten dit, bueno, ni jubilatuta nago, ez daukat diru asko, baina bueno, ikusten dut beste batzuk ertean daudela, nik ez daukat erteri, pentsioa gobratzen dut eta kuota igoko dut 10 euro. Jo. Eske da, hori bai dala adibidea, konpromesuan adibidea, osea, atera da bere etxetik, etorri da bulegora, eta 10 euro igo ditu kuota. Horre dira, niretzako balore gehien daukaten bazkideak edo lankideak gure lanerako, eguneroko lanerako, ez? Dena den, Maider, bueno, esaten diazu, Espainian 400.000 kide daudela, Nafarroan 6.000 esan diazu, ez da? Bai, bai. Asko dira, baina beste alde batetik jende asko dago gobernuz kanpoko erakundeetan eta sinisten ez duena. Nolabait esateko eskandalo, zenbait eskandalo egon dira, zenbait gobernuz kanpoko erakundeetan, eta horrek ere mina egin die pertsona duin askoren lanari, lau pertsonaren batik. Zer deritzozu horri buruz, zein modutan konbentzituko zenituzke sinisgarritasuna ez daukaten pertsona horiek benetan egiten duzuen horretan sinisteko? Bueno, nik uste alde batetikan gure bete behar bada transparentzia, ez? Eta hor lanean jarraitu bat dugu denbora guztian, gero eta transparenteagoak izan behar gara, eta oso garrantzitsua da gu jendeari esplikatzea, zertan nola bideratzen ditugun, jasotzen ditugun euro guztiak, eta memoriak egitea, eta alde, bueno, auditoria guztiak pasatu alizatea, transparentzia, lehenengo asignatura da gure elkartetan. Beste alde batetik, ba, nik ikusten dudana da, ba, bueno, ba, horrelako, ez dakit, prozedimentu desegokiak edo bueno, horrelako, bueno, badago de pertsona batzuk ondo ez diren aportatu eta horrek ezin du zirriborrotu guztion lana. Ez? Ni konturatzen naiz, zerbait gertatzen dena gobernuz kanpoko erakunde baten, horrek denok
deno zapusten gaitu. Eta jazten da jendea kuestionatzen, paski ONG-ak, bueno, ez, ONG-ak ez, ONG horrek momentu hortan hortako pertsona batzuk hori egin dute. Eta ez zirri borrotu guztion lana. Nik uste, bueno, hori agian sektore guztietan gertatzen da, baina gure gertatzen zegunean, amorra ematen dizu, ez? Ba, bi pertsonaen portaera gatik, edo erakunde baten transparentzia o diligentzia faltagatik beste guztiok kuestionatuak izatea. Baina horrek ere esan nahi du gizartea adi dagoela eta ez da duela urte asko moduan. Ah, bueno, ONG dena dira onak eta bertin da hori ematen zaion dirua eta denak ona egiten dute, ba ez begira. Hemen ere denetari dago eta interesgarria da gizartea adi egotea kasu guzti horietara eta interesgarria da baita gobernuzko apoko erakundeek egunero lan egitea transparentzia hobetzeko protokoloak onartzeko eta egiten dugu lana aleta bueno aseptikoena eta justuena izan dedin, ez? Eta bueno, ja, bukatzeko Maider, elkarrizketatu guztiei elkarrizketaren azkenengo atalean espazio edo aukera ematen diegu airera mezu bat edo botatzeko esan nahi duten hori esateko, beraz hemen daukazu zure aukera ikusleok entzuteko. Eta ikusteko. Bueno, vale, lehengo gauza, eskerrak eman, 6.769 askide hoiei, eta haietako bakoitzari beren laguntza eskaintzeagatik. Eta, bueno, gizarte osoa animatu, gobernuzkanpoko erakundeetan parte hartzera, beren lana bultzatzera, eta hildo horretan, ba, bueno, gure bai instituzioei, bai enpresei eta bar, ba bueno, eskatzeko, exigitzeko, garapen lakidetzakin konpromesu real bat izatea, ez? Beharrezkoa da, ba, bueno, garapen jasangarri bat bultzatzea guztion artean, baina hori ezin dugu bakarrik gobernuzkapoko erakundeak egin edo nazio batutako batzordek egin gizarte osoa inplikatu behar da eta bueno urrengo urtetarako hori izango da gure erronka, ez? Gizarte osoa, instituzio, gizartea, enpresak eta bar guztiak bueno, biltzea eta guztion artean bultzatzea garapen ekonomiko sozial jasangarri bat, ez? Eta horri lotuta etorriko da aurren eskubide guztiak bermatuak izatea hemen eta edonon. Beraz, mila esker eta laguntza eskatzen diete gure ikusle guztioi urrengo urtetako erronkak aurrera eraman ahal izateko UNICEF-etik. Espero dugu lan izatea. Maider, mila esker, placer bat izan da eta besarka handia. Mila esker zuei. Aio. Hau izan da guztia gaurkoz. Mila esker hor egoteagatik eta bihar arte. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.